proiektua aurkeztu nuenean mugen inguruan, egia esan da enekien ona etorriko nintzenik, Erriberara etorriko nintzenik. Orduan, baneukan hor mugarekin obsesiotxoa edo kontzeptu horrekin obsesioa. Berari atentzioa erakarri dio nola bizi garen mugan adibidez. Adibidez guk daukagu Ebro izan da muga gaur, atzo eta dirudi jarraituko duela izaten denbora luze batez. Muga aipatzen nienean, segituan jendeak esaten zuen, bai, hemen muga asko daude. Jendeak gehien bat esaten zuen, Ebro hor dagoelako, muga bat markatzen duelako beste herrialde o beste lurralde batekin, baina gero jendea ere konturatzen zen, zeudela bestelako muga batzuk ez zirenak hainbeste lurraldearenak edo muga politikoak, baizik zirela ere jendearen arteko mugak eta batez ere hizkuntzaren ingurukoak. Justo gure zonaldean justo mugaz beteta dago, muga geografiko, mentalak, badaude batzuk, ez? Hori, errelato bitartez, pizkat lantzen, ez? Zer da muga, nola bizi dugun hemen, eta pizkat hor dago historioa edo errelatoa. Herriarentzat olako ekimena izatea, uste dut onura dela euskararen aldetik kostatzen zaigulako entzutea eta bermatzea, eta olako ekimenako bermatzen dute euskara entzutea, izatea, eta espero dugu adibidez Lodosa herria gehiago ezagutzea, mapan jartzea ere, eta positiboki bizitzea olako esperientzia, bai gure herrian eta bai gero kanpora zabaltzen denean.